Lehen kontaktuak gemailen beltan zeuden, ezkerreko zutabean. Orain, G Suiten menu orokorretik abiatuko gara kontaktuaren bila. Hemen badaukagu kontaktuak eta sakatuko dugu. Kontaktuak erabiliko ditugu, ditugun hori, lagunak edo lankideak antolatzeko. Hemen, leiho orokorrean, ikusi ahal duzuenez, hemen lehenengo botoia da sortu kontaktu bat, eta ezkerrean badaude eginda etiketa batzuk. Kontaktu ditugun kontaktuak, lehenengoa, orain adibidez ez dago ezer, direktorio barruan daude zure domeinuko guztiak, nireak adibidez webgune zero lau puntu net, dominioan dauden guztiak, zuri agertuko zaizkizu eskolakoak. Erabilienen barruan, oraindik ez dut ezer erabili, orduan ez daukat. Bikoiztuak, bikoiztuta baldin badaukazu kontakturen bat, hemen agertuko zaizu. Eta hemen daude etiketak, eta hortik hasiko gara. Etiketak sortuko ditugu gure kontaktuak antolatzeko. Orain hemen ez daukagu etiketarik, baina sakatzen badugu sortu etiketa, sortuko dugu etiketa bat. Adibidez, nik jarriko dut bat ikasleak. Gorde, eta sortuko dut bat, adibidez, irakasleak izenarekin. Behin sortuta, bi etiketak joango gara gehitzen bakoitzean kontaktu batzuk. Sakatzen badugu ikasleak etiketan eta sortu kontaktua, jarriko ditugu dagozkien datuak. Kasu honetan, nik jarriko dut ikasle zero bat, abizena eta bere helbide elektronikoa. Izena, abizena, nahi baduzu beste guztiak ere bete, baina importanteena helbide elektronikoa idatzi. Eta gorde. Gordeta dago, hemen agertzen zaigu leiho bat, eta leiho honetan egin duguna da berriro editatu, edo etiketa aldatu, edo etiketa bat gehitu, adibidez bat izan ahal dugu bi etiketetan jarrita, kontaktu bat, hau ikaslea denez bakarrik jarriko dugu batean. Inprimatu ahal ditugu, esportatu ahal dugu, behin eginda itxiko dugu. Badaukagu ikasleak barruan kontaktu bat sortuta. Kontaktu hori baita ere noski agertzen da kontaktu orokorretan. Jarraituko dugu ikasleak barruan eta hor sortuko ditugu beste kontaktu batzuk. Gordeko dugu eta sortuko dugu beste bat. Bale. Horrela joan gaitezke gure kontaktu guztiak antolatzen. Kontaktuak eginda daudenean, aldatu ahal ditugu etiketak edo eman ahal dizkiegu etiketa berriak. Adibidez, hemen kasu honetan, kontaktuetan sakatuko dut, aukeratuko ditut ikasle zero bat eta ikasle zero bi, eta etiketa ikonoan sakatzen badut, hemen irakasleak taldean edo etiketan gehituko ditut. Sortu ahal dut baita ere etiketa berri bat hor gehitzeko. Baina orain irakasleak etiketan sartuko ditut. Sakatu eta aplikatu. Hau eginda, bi ikasle horiek agertuko dira bai ikasleak etiketan, bai irakasleak etiketan. Kontaktuak inportatu ala esportatu ahal ditugu, Adibidez, beste lankide batekin partekatzeko. Esportatzen baditugu, eskatuko digu zein talde, zein etiketa esportatu nahi dugun, ikasleak edo irakasleak etiketa edo guztiak. Jarriko ditugu ikasleak eta zein formatutan. Normalean utziko dugu Google CSV. Gero inportatzeko horrela eskatuko digu baita ere. Esportatzen baditugu, sortuko da, hemen ikusten duzuenez, sortzen ari da CSV artxibo bat, eta gero inportatzeko egin behar dugun gauza bakarra da inportatu sakatu, hautatu fitxategia, eta fitxategi hori bilatu gure ordenagailuan. Horrela antola ditzakegu, kontaktu guztiak. Hurrengo bideoan ikusiko dugu nola erabili etiketak mezuak bidaltzeko taldeka.